goratzen naiz bat, kaso bat, basatu zena, nik ez nuen izautu, baina nirean emak bai erraten zuen, izautu zula. Mutil bat, hemengo mutil bat ederra, ultzamara jamartzula, Andria Bilara, eta lehenu egiten zuten atxunak ostatun edo merkatun tratua. Ni batxu tiru alaba eta bat zure zemindeko eta itxalde edergu hemen, eta bueno, joateko eta errantzion zerritan eta izena nortzen, haren itxere jamartzun izautzen Andregeia, etzakin ez nortzen misablik. Hogeita bortzute mutile elegantia, hemen diken ultzamara joateko, koizuzia onez joan zen, pensatzen dut, eta joaten amina eta balangun, hiru alaba bat zitula eta eti bat zaren zula. Balango gatia ekizun, izka gazte bat, amasai mazazpi usteeku, hau izan martzen du nire Andregaia, etzakin ez, polita. Eta, janolozun izen, eta bai, badakin nortzenen, guazen itxera, eta aiata haman omentzir zukaldin, eta ekin bazkaldu omentzun, eta hori, hiru alaba, eta gustatu zion, gaztinura, idatidek izionura. Elkarrekin bazkaldu, eta egan omentzien gero salera, atxata amakinura, eta bueno, zein alabakin postu bertzunarek. Eta bai, mutiko hemen lehin manatzen duen bizala, zaharna zaintzina. Eta bere minio, zazpi urte zarrugu Andria. Eta horrekin espostu urketzu, gaztine gero empleatuko dire, eta osea, nola izaten zen. Eta izautzera Andregaia, handik egun batzu burun esposteko, etzun behin ikusi, eta ari gustatu zion txikinura eta gero espostu zen zarrakin.